Ni laburu dagokio nada. Bere konfidantza eman diguten 34.115 donostiarrei bihotz-bihotzez eskerra ematen. Emaitza bikaina, lortu dugu Donostiako hirian, eta horrek niretzako irakurketa bikoitza dauka. Batetik, hortasunaren noski, jendeak konfidantza eskaini digulako, eta bigarrena arduradura, arduranean. Biartik aurrea, lanean jarraitzea tokatuko zaigu, hiri honen alde, eta hori egingo dugu, amartzik dagoetzea. Hori egingo dugu biartik aurrea. Etxeko diazu ere eskerrak ematea. Eskerrak emateko garaia ere bada etxeko. Alderrikide guztiei, egiten dutzen lanagatik, sentitzen dudan babesagatik, zugarri etxan da beretan, beti algoan sentitzen dutzen. Baita ere, udaletxean lantaldean, badak izute zuet zintzutzeaten, arrode egizelaten egun guztia horretan izan, lanean gogor, bene-benetan eskerrik asko, daude osoari, lan bikaina egin dezuten, azken finean nire arteia jartzea tokatzen zen, baina atzean lan asko da, eta lan hon asko. Eta espero duten hendik aurrera ere horrela izaten jarraituko duela. Eta uste barruan dagoa da eta esan hau entzungo, baina eskerrak eman nahi izkiot ere nire bazteari. Berari tokatzen zaio ere gauza asko aguantatzea, eta neurri batean horrelako emaitza bat konpartitua da. Eta azken hitza, eskaini nahi diot, horrein da urten, hemen hau ospatzeko gurekin zen pertsona bati, eta gaur ere seguro nago, gure arte dago, nire arte dago.